Arrakasta ez da gauza isolatu bat. Ahaleginarekin lortzen da eta ekintza askoren ondorioa da. Artean gertatzen den bezala, enpresan ere. Sorkuntza oro goratzen da inspirazioa eta kudeaketa uztartzean. Eduardo Txillida eta Pilar Belzunzeren batasunean sormenak bere forma aurkitu zuen. Kultura finantzarioa. Elkargin, badakigu ideia orok behar duela finantza euskarria errealitate bihurtzeko. Arrakastarako bidelagun hori aurkitzea da jakintza, baliozko loturak moldatu eta uztartzea. Funtsean, hori da finantza funtzioa. Forma eman, eutsi, mantendu eta sorkuntza bultzatzea. Azken batean, kudeaketa oro, erabaki oro, enpresa oro, zerbait sakonagoan sostengatzen da, pertsonetan. Elkargitik, bidelagun izateko pres gaude, finantzaketaz gain, prestakuntzan ere laguntzeko. Garai hauetan, indar bereziz egiten du argi elkartzen gaituenak, balioak eta elkarrekin sortzen jarraitzeko ametsa. Egu berri eta urte berri zoriontsua opa dizugu.